Grabatzen ari garen unean, arratsaldeko 8:04 diren honetan, gaurkoan Eibarren, Minagako txapelketa nagusiko 7. jardunaldiko 4. norgehiagokan, Altunak eta Martijak, Peña eta Albizuren aurka jokatu duten norgehiagokaren analisia egingo dugu. Pronostikoak betez, Jokin Altunak eta Julen Martijak irabazi duten norgehiagoka, 22 eta 9 emaitzarekin. Hala ere, hasi aurretik, gogoratuko dugu, aurreko jardunaldian, batetik galtzaile izan zirela Peña eta Albizu Zabala eta Zabaletaren aurka Sestaon 22 eta 17 emaitzarekin, aldiz, Altunak eta Martijak Tolosan, Artola eta Imazi 22 eta 13 irabazi zieten. Honen bestez, nahiko bolada ezberdinetan iritsi dira bikotea gaurko norgehiagoka honetara, eta norgehiagokak bi zati oso desberdin izan ditu, bata bederatzinara artekoa. Bertan, Peña eta Albizu ongi ikusi ditugu zuzen, baina Jokin Altuna beste dimensio batean ikusi dugu. Jada lesioa aztuta dauka, erabat amezketarrak, eta hori gaurkoan berretsi egin du. Sekulako abiadura sartu dio ezker eskuine pilotari, horrez gain sakeari ere etekin handia ateraz, bigarren pilotaka da horretan presio ikeragarria sartu du, defentsan ere fin, kontraerasoan bikain, dena zehatz mehatz egin du amezketarrak, eta hasiera horretan behinik behin Jonander Peña nahiko inspiratua ikusi dugu, baino egia da, une batean uste dut zazpina edo berdindu dutenean Peñak eta Albizuk, Jonander Peñak aldageletara joan behar izan du, eta Josemari Urrutia medikuarekin batera, eta ark adierazi duenez, EITB-ko mikrofonoei adierazi dienez, bertan gastronteritis bat edo izan omen du Peñak, bart gauean ez omen du gau ona pasa, eta horren zantzuren bat edo izango zuen, baina horren ostean ez dakigu, norgehiagokan erasango zion edo ez, gerora gantxo eder bat ere jo du abiadura ikusgarriarekin, eta hasiera horretan esan dugu, eta hemen aipatu behar dena da, Jonander Peñak batez ere azken urte honetan eduki duen garapena, ezta? Lehengo urtean behar bada askoz ere presa kantxeagoan jokatzen zuen, aurreko joko horretan asko tematzen zen, eta horrela Altuna bezalako pilotarien aurka irabaztea oso zaila da. Altuna bezalako pilotarien aurka zuk aurrean jokatu nahi baldin baduzu oso aukera garbia ikusi behar duzu, eta gainera ongi baliatu, bestela gero dena zapuzten dizu eta dena iraultzen du. Gaurkoan ordea, hasiera horretan, Peña burutsu ikusi dugu, abiadura pilotari handia ematen, sakean ere fin, eta gero gainera errematean nahiko inspiratuta, eta Jonander Albizu ere naiz eta pilotaren bat edo beste ohikoa den moduan galdu duen. Baina, bederatzinakotikan aurrera, era bat aldatu da partida, era bat. Julen Martija oso zuzen ere, ez du aipatu oraindik ere Martija, baina oso zuzen aritu da Etxeberriko atzelaria, partida oso egokia egin du, zarata handirik gabekoa, eta hortikan aurrera da Peña eta Albizu bat irten dira norgehiagokatik, nik uste Altunaren erakustaldiak ere eta Altuna horrela zegoela ikusteak ere erasan duela Peña eta Albizuren jokoan, baina benetan erabat irten dira norgehiagokatik, pilota asko galdu dituzte, opari gehiei egin dituzte, batez ere Jonander Albizu atzean erabat erori eginda, erabat amildu eginda, Ataundarra gaurkoan inoiz ez bezala, esango nuke, hasiera egokia eman baitio, eta bai, tarteka marteka pilotak ere galtzen ditu Albizu, baina gaur bezala amiltzen ez dut sekula ikusi. Jonander Albizu erabat amildu da norgehiagokan, eta horren noski Peñari ere eragin dio, berak ere ez du norgehiagokari aurre egiteko ahalmenik izan, eta honen ondorioz, benetan 22 eta 9, hau da, 13 eta hutseko partziala burutu dute Altunak eta Martijak, eta 3. puntua eskuratu dute. Beraz, bi bikoteak gaurkoan berdinduta geratu dira sailkapenean, hau da, 7 norgehiagoka jokatuta Altuna eta Martija 3 punturekin, Peña eta Albizu beste 3rekin. Hauxe izan da beraz norgehiagoka honen inguruan esan beharrekoa, hurrengoan gehiago izango duzue, bitartean ongi izan agur.